Entzeko kirolariak urduri daude, haizeak gogor jotzen du, eta egia esan ez da giro hemen horrela estropada hasiera, txanda nagusiaren hasiera atzeratzeko baserri. Batetik hori, irtera emateko zaila dago, ontziak zuzen mantentzeko talde bakotxak arazoak eta lanak ditu, eta bestetik hori, irtera txarra dela, baliza dela, urduritasuna gailendu egiten da, haunditu egiten da, eta bestelarenek urduritasun espalin badago gauz horiek gehitu egiten diote, Hondarribia orain formal egon eta gero pixka bat atzeruntz joan da. Ezinezkoa baita eustea horrenbeste denbora hemen traineruari. Ikusten duzue, olatu ere hortxe, hondartzaraino, kontxaraino datorrela. Eta 3 ontzi prest ditugu, eta Hondarribia laizter kokatuko da abia puntu horretan egoki. Eta Koldo Aldalur lankidea itsasora joan da, bertatik elkarrizketak egiteko. Halako batean pres baldin batzea eta entzuten baduzu hor irtera puntu horretatik. Koldo, hitza eskatu beldurri gabe. Iruditzen zait, Mikel, laizte xamar izango garela puntu horretan, konpontzen diren konpondu beharreko arazo guztiak, eta txanda nagusiari, bigarren txandari, behar den bezala azera ematen dioten. Oso ondo. Esan dizuegu, gaur papatean hartu behar izan ditugula erabaki batzuk, ikusiaz hemengo zailtasunak, lehen txandan GPS-arekin gora berak izan dira, eta esan beharrik ez dago. Horrelako eguraldiak guztiontzat ekartzen dituela kaltea. Baina, borondaterik onenarekin jarraituko dugu nola ez, horrezko txanda hau ere, lehiatilean duzue epailea, eta orain 3. kaletik Arkote da, estatxarekin hor lehian dabilena. Hortan ari da Bikuña, hau ere esperientzia handiko patroia da. Bai, estatxana hori, agian estatxa luzeagoa behar luke dena neurri berdinakoa dira jarriak, eta lehen aipatu duguna, Erne, astindu du epaileak bandera eta denak lanera. Horrelakoetan zirte dozart egin behar da, eta badoaz, kontutan hartu behar da gainera, hemen ziabogarik ez dagoela, eta gero bideo finish erabiliko dela bukaerako erreferentziak hartzeko helmugan. Beraz, horregaitik epaileek eta erabakia ona iruditzen zain naiz, eta 3. baliza hemen irteeran mugitua izan, nik uste lanera bidali dituztela, araz hori zuzenduko dutelako. Eta Erne, badoaz hemen ontziak, Astinero, Castro eta Hondarribia, 3 hauen GPS-a badabil. Arkoterena ez. Momentuz Astinerok 2 segundo hartu ditu Castroren aurretik. Hondarribia 3 segundora. Arkotere jarraituko dugu, nahi genuke, ea hori ere agertzen den guk lanerako dugun barne pantalla honetan. Argi zegoen Astineroren taktika zein izan behartzen. Beti dira honentsuenak irteeran eta gaur ere argi zegoen horti jo behartzutela. Hasiratik errenta hunditu eta Castroko mutilak urduri ipini hasiera honetan, baserri. Bai, zuke esan bezala, eta demoraldian zehar ikusi dugu Astillero taldea oso talde indartsua da, eta irteeran zirzar egiten du puskatzea ateratzen da, eta hori estropada normaletan egiten balin badu, oraingoan eta gehiago, dudarik gabe 2 segundoko abantaila du, ez da zertxo bada, baino ni uste dute oraindiko 20 minutu jokuan dauden lan batera ateratzeko hori ez da ezer, eta txikitzea eta berdu Castrona berriz badaki, elkarre ezagutzen dira, eta pixka bat eustea da guain estropada aurrea doan bezala bere lekuan kokatu, eta bere lana egiteko, eta hori Castron helburuetako bat, irteera momentu honetan, alik eta denbora gutxina galtzea, gerorako badakilakoz, bere honea etorrita pixka bat errekuperatzen dela, Hondarribia orain Castroren aurretik kokatu da, eta 4. tokian doa Arkote. Arkoteko ordezkariak azerre orain epaimaira hurbildu dira esatera, horrela ez zegoela irtera emateik. Baina lanean dira, eta nik uste hori besterik espada arazoa, gero bideo finisharen bidez hori zuzenduko dela, naiz eta hemen baliza pixka bat mugiturik izan.
Astillero estropadaren buruan, Hondarribia 2 segundora, Castro 3 segundora, pixka bat atzerago, Arkote. Astillero buruan da, 11 bateko errenta, GPS-ak emandako hori da. Hemen duzue, La Marinera. Eta leku izailena, itxuzina, zakarrena hemen, ez? Hemen lehengo txandan aipatu dugun bezala, hori, ez? Urik ez hartzea eta arraunak ondo libratzea, ez? 4 segundo, Astillerok, Castro eta Hondarribiari. 3 minutu lanean hasi diren eskerostik. Castrokoek eta beste guztiek ere bai argi zuten lehen 5 minututan Astillerok jo behar zituela denak zuloa zabaltzeko eta hunditzeko eta horretan ari dira. Baina gaurko itxas egoerarekin 5 segundo hauek ez dira asko. Gero oraindikan estropada luzea dute egiteko. Baina diferentzia hor da Astillerorentzat. 5 segundo Castrori, 6 Hondarribiari. Atzeraxeago Arkote. Eta behitu hor ze parrastada barrura, ez? Hori, naiz eta zabalean izan azken finean ura da litroak eta kiloa dira, ez? Karga da. Eta horregatik aipatzen nuen, hemen helburua, burua hotz eduki eta kanpoaruntz urik ez hartzea da helburua handienetako bat, ez? Eta gero barruko luzean estropada jokuan dago, ez? Kolpe horretan, 11 bat galdu du Astillerok, Castro 3 segundo jandizkio. Astillero eta Castroren artean orain segundo bakarra dago. Hondarribia 4 segundora. Eta egundoko pena ematen dit Arkoteren GPS-ak utxegitea. Baina, tresnak dira. Hau itxasoa da. Eta guk alduguna egingo dugu. Eta hor ikusten dira orain, ikuspegi honetan hemen arraunak nolez diren parez joten niko arazoa dituzten, hori lehen aipatu duguna eta estropadan zehar, horre trabuak direla eta arraunketak. Castro eta Astillero parean, Baserri, parean, 3 segundora Hondarribia. Castro eta Astillero parean une honetan. Momentu honetan ez zaute ondo ikusten arraunean horre, arraunak ikusten ziren parez ez zirela juten eta utze batzuk ere bai eginez, eta esan dugu oso leku zikina dela hori, zakarra hortan arraun egitea ondo olako eguraldeakin kosta egiten da, eta betikoa horre ze talde hobekien kokatzen den, eremu hori norke hobeto pasa, hor dago diferentzia, ez. Astillerok 2 segundo hartu dizkio berriz Castrori, Hondarribia 4 segundora, pixka bat atzerago, baina ez gehiegi Arkote. Estropadan barruan, ez? Baina dudarik gabe estropada barrurako luzean jokatuko da, ez? Hemen denbora asko galdu gabe, dudarik gabe jon behar da, baina hori alden denbora gutxina galduta ziago gara eta barruko luze hori... 12 segundora Arkote, Baserri. Oraintxe zorionez Arkotekoen GPS-ak eman digu seinalea. 12 segundora Arkote. Buruan Astillero. 2 segundora Castro. 6 segundora Hondarribia. Gozatu ederra hartu behar dugu. Donostiako 110. Bandera honen kontakizunarekin. Gure tostatik goxo gozatu. Beste batzuk majo sufritu hor itxasoa. 2 segundo Astillero Castrori. Hondarribi 9. Askotxo ari da galtzen behar bada Hondarribia. Lehen 6 minutu hauetan, Baserri. Naiz eta orain Castrori urtzaparra da, ez? Hor ikusi dugu aurrekoa, salto nola egiten duen tostatik ere, ez? Hori, Hondarribia, datorren igande tikalia badatorre, segundo mordo bat sartu dizkioten horrekin, eta hemen ale batzu sartu dizkiotelakin, gehitu egiten da, ez? Esan, naiz eta kaleik honena izan, lehenora ipatu dugu, eta talde indartsuak edozin egoeretan arraun egiten dutela, eta Hondarribiak zail izango du horrei buelte ematen, ez? Hortxe dira, Astillero eta Castro, 2-3 segundo. Hondarribia urbildu eginda. 3 segundora baita ere Hondarribia. Arkote 16. Ontziak zanbuluka hor lanak dituzte jakina. Frankasari dira, orain olatuekin lan handia. Eta Arkote atxesio etortzeak mesede egingo dio Astillerori bigarren kaletik, ez? Arkote 3. da eta zertxo bat atzea
iristen bada Ziabogor eta Astillerok aukera handia dauka hori, Ziaboga zabal hartu eta Hondarrabilan kalea hirugarrenea arrimatzeko eta hortan suertea dauka edo ondo abantaila handia da hori. Izort Zabalak hor gero aukeratzeko posibilidade hobeagoak. Buruan Astillero, 3 segundora Hondarribia eta Castro. 19 Arkote. Polita doa, asko falta da oraindik. 7:48, orain 8 minutu lanean hasi diren ezkerostik. Oriok 11:04 egin du Ziaboga, 3 minutu gehiago beraz. Oraindik kanporuz badagor lana. Mikel, dena den esan behar da, lehen da biziko txandatik bigarren txandara itxasoak txarrera egin duela, gure txalupako patroiak badaki ofizio hau zer den, eta berak adierazi dugu, lehengotik honea itxasoa zakartu egin dela, eta ez dut nahi pentsatu ere, zenbat sufritu beharko duten gaur untzietan direnak, hemen barruan badia, bertan barruan ere olatuak fuerte jotzen duelako. Hondarribia orain Astilleroren parera hurbildu da. Castro 3 segundora. Harrigarria da horrelako itxasoa izanik, 3 handi hauek 3 segundotan ikustea baserri. Arkote 22. Parekotasun handia, pixka bat denboraldian zehar Hondarrabik eta Astillerok hori erakutsi digute ikurriñak bate beste txandakatuz joan dira azkeneko Astilleron errenka horren ondori arte. Eta gero Castrok egin duen gorapka da azkeneko estropa dauetan, Hondarrabilak itxaso txarra nahizun, eta hemen dago, eta oraingoz lana eta buruan dago, Hondarribia buruan kokatu da, segundo bat Astillerori, parean Hondarribia eta Astillero, baina duela 2 minutu, 8-9 segundoko atzerapenarekin genituen Hondarribiarrak, eta orain berriz errekuperatu egin dira, eta nola gainera. Itxaso egoera honekin hori da, ezin da amurregin eman, estropada amaitu arte profesionala dira, inork ez du amurre ematen, baina horrelako egoeretan eta gutxiago, hemen denbora gutxian aldaketa handiak gertatzen dira, eta denboran aldaketak gerta daiteke, esan Astillero Hondarrabiarekiko diferentzi pixka badaukala, hortxe ditu 14 segundon aldea, eta dudarik gabe Astillero nahiko luke Hondarrabia pare-parian edukitzea, Castro baino, Ikusi itxasoa, arroturik, okerrago dago, ala dirudi behintzat lehen ere haize datoak eman dizkizuegu, bigarren txanda honetan lehenengoan baino, 11:04 markatu du hori jok Ziabogan, eta hori erreferentzi ederra da jakiteko gautzak nola doazen. Estropadaren buruan Hondarribia, 3 segundo Astillerori, post Castrori, zabalik dago jaun Andreok, aurtengo edizio hau, eta bikaina, 4 segundo Hondarribik Astillerori. Zoritxarrez ontzi barruko mikro eta kamarek utxe egin digute, urez gainezka izango dira denak. Hondarribiaren ontzian dugu gaur gure kamara, baina pentsa. Badoaz balizen bila. 4 segundo Hondarribik Astillerori, orain 5, 8 Castrori, 23 Arkoteri. Patroi lana dago, Hondarribiarrak, laugarren kaletik, momentu honetan ontzi barruan Morales gainezka izango dira. Eta Castro eta Astillero parean. Castro orain segundo bat Astillerori. Ea maniobra nola moldatzen diren baserri. Hau, emozioa. Lehenko igandean emozio mantzi duten, 11:04 egin du hori jo. Orain 11:18 eta orainik brankaz doaz. Txanda batetik bestera ere, erne. Jakina, hori jo segundo asko galdu zituen Astillerok hori 29. Pentsa. Baina txanda honetan zaintasunak handiagoak dira. Minutu erdi gehiago orain. Erne. Den ikuste hartagola, Dena. Eta ziren esan dugu, horrelako itxasoarekin, lehen txandakoak ere, kontsolazio txandakoak ere, gai izan zitezkeela. Nola ote daude pedreñakoak aizu. Ene. 12:03 Hondarribiak, minutu bat gehiago. Poparian miraririk espada, bandera pedreñaren zat izan daiteke. Castrok 12:13. Astillerok 12:15.
Eta ziztu bizian doa Hondarribia. Eta Astilleron maniobra. Eta ikusi nondik doan Arkote. Orain dago jokuan, orain olatuak... Arkote bigarren kaletik zetorren, eta nahi eta behar bada utzi egin dio. Itzugarria Hondarribiak, 12 segundo Castrori, 15 Astillerori. Baina, jakina, bi egunetako denborak kontutan hartuta, momentuz Pedreñarena da, zaindu beharrekoa, eta horrekin loturik azaldu beharko dugu, Oriok reklamazio bat egin duela, eta dena izango da garantzitsua. Minutu bat hartuko dugu Oriotarren etzia jakiteko, baina bigarren luzean estropada kokatu nahi dizuet. Hondarribia buruan da 10 segundora Castro, 13 segundora Astillero, 55 segundora Arkote. Hemen ari gara ikusten berriz maniobra, itxasoak txarrera egin du, Oriok 11-0 laukoa markatu du, eta zuentzat albiste txar bat ere badut, gure katamarana ezinean dabil. Eta ondatu eginda, hor katamaranetik zuei irudiak eskaintzeko erabiltzen dugun tresna. Baina berdin da, jarraituko dugu alde neurrian zuei, estropadaren jarraipena eskaintzen. Hondarribia buruan da 11 segundo Castrori, 14 Astillerori, 58 Arkoteri. Eta Jose Luis San Sebastian hementxe da, Oriotarren delegatua, eta galdera egin behar diot, azkenean reklamaziorik bai, Jose Luis, lehen txandaren ostean. Bai, orentxe, Zodiakoekin hitz egin dugu, eta esan digute, reklamazioa aurkezteko. ETB-ko iruditan oso garbi ikusi dugu baita ere, baina, sain geundenea motilak zer esaten zuten, eta momentu honetan nik uste dut orentxe reklamazioa aurkeztu dugula juraduen aurrean, nik uste dut kaltetuak izan garela, eta argi eta garbi ikusi da telebistan nola gure kaletik indoa zela juradoak edo juezak estriborrera joateko esaten ziola Pedreñari, eta momentu horretan izan dugu palen ikuitu bat baino gehiago, momentu batean 4-5 bat pala ikuitu ditugu, eta horregatik gure kaletik indoa zela denez, orduan reklamazioa aurkeztu dugu, orentxe. Ederki ba, eskerrik asko Jose Luis, ea gertatzen den, txanda batetik bestera ere egundoko aldaketa dago, agian Pedreñak irabaz dezake bandera, bate daki, jarraitu ingo du estropada eta gero izango du hitz egiteko aukera, eskerrik asko. Bai, gero arte, eskerrik asko zuei. Hau gora bera, piloa hau, ikusi Astillero, atzetik, 11 segundo galduta, buruan Hondarribia, 7 segundora Castro, Astillero 12ra, Arkote minutu bateko atzerapenarekin doa, baina hemen zaindu beharrekoa, azkenean Pedreñaren bukaerako denbora izango da, baserri, ez genuen horrelakorik espero, baina hau itxaso zabala da, hau ez da kiroldegi bat beti izaten dugu, eta hemen denetarako pronto egon beharra dago. Hondarribia buruan, 7 segundora, 8ra, Castro, 10era, Astillero, eta ikusi hor, nolako lanak, Jose Luis Kortak, hor dabil baita ere, Izort Zabala, bien arteko markak eta benetan gogorra da. Badago estropada baserri. Estropada badago, oraindik ikustear ere asko dago, eta hor ikusi leian, Hondarribia bere estropada egiten ari da, eta besteak alegintzen alkarrerekiko borroka hortan Castro, Astillero, Astillero, Castro, ez? Orain horri irudietan ikusten bagenuen Castro aurretik zegoela, ia bi ontzi aurretik, orain momentu honetan ez horre baga bat, olatu bat, baga baino gehiago ja olatu hartuta, aurrea hartu nola egin dion, orain ikusten ari errepikapena, atzetik jonda nabarmen horre nola aurre hartu dion Astillerok Castro hori, eta olakoak oraindik bat edo beste ikusiko ditugu, eta amaitu arte hemen ez dago ezerre ustekotan. Hondarribiak Astillerori 12 segundo, Castro 13 segundora doa, momentu txarrak horiek Lamaninerako entzat. Eta batuketak egiten ere hasia naiz baserri. Bate baino gehiago esango du, hau erotu eginda, baina ez. Pedreñak 40-24. Erne, hartu datu hori. Pedreñak 40-24. Eta Oriok reklamazioa. Oriok 40-28. Badaspadan ere, hor daude datu hori. Eta hemen, txanda nagusian, Hondarribiak 12 segundo, 13 orain Astillerori. Txanda nagusian erabakiko baliz dena, Erne hortxe Hondarribia buruan bi Kantabriarrekin. Orain,
parean izango genituzke. Hondarribia Kastillerori 14, Castrori 16. Bai, nik uste denboraldietan, urteetan zehar, horrela esaten bezala remontadak izan dira, eta gaurkoan gertatu diteke, ikusirik aurreko bi talde horietak Astillero, Castro, Astillero, ze denborak markatu zituzten, eta zenbataineko taldea diren, ez irudien Hondarribia gai izango zenik, baina izazo txarrakin edozer gaur gertatu daiteke, eta pentsatu, ze gusto etorriko diren, erne, erori eginda hor lanak izan ditu Amunarrizek, hala ere 18 segundo Hondarribia Kastillerori. Ontzi barruko irudiak dira haue. Hor da Carlos Mendizabal. Hori lana. Txanda nagusian erakustaldi ematen ari da Hondarribia. 19 segundo Astillerori, Castro 27. Castrok atzera egin du. Hondarribia eta Astilleraren artean 16 segundo orai. Hau, arrauntzalean arentzat, nik uste dute oso estropadak ikusteko oso polita, baino ez barruan egoteko eta lanean aritzeko, ez? Aurrea hartutzea lortu ezkiore gustu etortzen da bat, baino horre ezinean ibiltzeko, ez? Itxasoan nahi genuen eta gaur ikuskizuna tope daukagu, ez? Izugarria. 19 segundo Astillerori, Castro 30 Jose Luis Kortak tristura ederra izango du orain barrua. Ordoaz. Hondarribia erakustaldia ematen ari da. Hondarribia Kastillerori 20 segundo. Hemen bukatu arte, dena zabal-zabali dago baserri. Zabali dago, baina orain arteko abantaila hori hor dago, ez? Hori altxorra dezentia da, eta gero gertatzen dena, ez? Aurretik zure burua ikustea eta atzetik doala bestea eta jakinik denborak hor izango dituztela eta diferentziak, hori, ez? Talde batzuk hilak gauz gehienak ondo egingo ditu, ondo aterako zaio, eta ezinean doanak denak arazoak, ez? Hor da Hondarribia, 20 segundo Astillerori, 29 Castrori. Hondarribia buruan 18 segundora Astillero, 41 segundora Castro, minutu bat eta 23 segundora Arkote. Hau kontxa da, Donostiako estropada dira hauek, hau beste mundu bada. Eta Hondarribia baia barruan dena ematen. Hor dira Hondarribiarra. Korrika eta presaka batuketak egiten abil eta kenketak. Eta ordenagailuen garaian horrela ibiltzea ez da ona, baina egoerak behartuta. Pedreinak 40. Hondarribiak 19-23 egin zuen. Beraz, 21-17. Hortan sartu behar da Hondarribia. Hortxe dira, lehia bizia. Hondarribia eta Pedreñaren artean egon daiteke lehia. 19 segundora dator Astillero. Hor Hondarribia. Hondarribia amaitzen. Ez, Pedreñarentzat izango da bandera. Bandera Pedreñarentzat. 21-24 Hondarribiak irabazi du. Erakustaldia handia eginda hemen. Baina nire buruak utxegin ezpadu. Eta ez nuke nahi horrelakoetan utxegitea. Pedreñarentzat bandera. Hemen da bigarren Astillero, 21-24. 19 segundora, 21-24 Astillero, 19 segundo, hori bai gainditu duela, eta nola gainera Hondarribia, aurrekoan 14 segundo galduta, harrigarria izan da. Eta Hondarribiaren tristura ikustekoa da, oraintxe ari dira bukatzen azken txampan, Korta eta mutilak. Hor Castro 22-13 Castrorentzat ikusi zer galdu duen
Eta kaian ikusi Pedreñako zalea. Xavier. Arraunlariak eta hor baldin badira inguruan Nikoak sartu. Pedreñako enbina joana izango da Koldo Aldalur. Eta orain dator Arkote asko sufritzen. Orain dikan Arkote atzetik dator. Izugarria izan da hemen gertaturikoa. Hau kirola da, denetari gerta daitekeene. Hortxe Arkote, orainik ez da bukatu. Amaitu da, 23-0 behin-behinekoa guk harturikoa. Arkoteren denbora. Pedreñak beraz, denborak batuta, 8 segundo ondarri biri. Eta zailkapenean, behin-behineko zailkapenean horio, 3. izango genuke, 4. Astillero. 5. Castro, 6. Cabo, 7. Pasaidori Bane eta 8. Arkote. Ustekabekoa hau da itxasoa. Eta 20 urte pasa eta gero, Pedreña sartu eginda hemen, eta txanda batetik bestera izandako aldaketaren ondorioz, Pedreñak garaipena lortu du.